jardunaldi batzuk diala osasunaren ezagutza paperetik lainora, eta esan ziguten Darpón jauna etorriko zala honea, jardunaldia inauguratzea, eta hemen bildu gea gehien bat erakusteko gure desadostasuna, bea olako jardunaldikitea eta gero Darpón jaunare bai honea etortzean kontra. Azken finen, 30 herritako alkatek behakin hitz egiten saiatu dira behin da berriz, ez die inungo bilerai jarri inungo momentutan, eta azkenen honea etortzea klinikai publizitatea egiteko lotxagarria iruditzen zaigu. Beste alde batetik bai informatika eta sarean inguruko jardunaldik dituzte eta aurkitzea ambulatorioa eta klinikak behaien artean informatikako sistemak ez diala bat egiten eta gauza konpondu beharren publizitatea egiteguela klinikana eta horretik da osasun publikoan alde. Piskat hemen etorriak Tolosaldeko hautetsi ezberdinak, piskat errebindikatzeko ospitale publiko bat nahi dugula. Gaur egun Indizak Asunción Klinika esleitua daukan enpresak jardunaldi batzuk antolatzen zituen, eta Jaurlaritzatik ere etorri da ordezkaritza bat. Guk eskualde honen hitza entzutea nahi genuen, ospitale publiko bat nahi dugu, konbenio aurreko egoerara itzuli nahi dugu, eta salatu nahi duguna da, Darpón sailburuarekin bilera bat eskatu dugula gure iritzia emateko, eta denbora guztian ez digu eman nahi, eta gure ahotsa entzunaratzea etorri da honea. Honea deitu zigun Almoineko eta Bilabonako jendia honea etortzea, gaur bitzea. Gure antolamendua da, ezaguna da, duintasun elkartea, Gipuzkoako jubilatuak eta pensiodunak. Orain dela urte bat egin genuen antolamendu hau. Hasieran geuden jubilatuak sindikatu desberdinaren kopuru bat hasi ginen, hasieran lapekoak, gero jendiarekin, azkenean erabaki genuen elkarte hau egitea. Eta momentu honetan gaude kopagoaren aurka. Gure borroka da kopagoaren aurka, erreformaren aurka, publifikazioen alde, laguntzea eta babestea. Bere aldarrikapenak, Tolosako jendia hemen eskualdeko aldarrikapenak gureak dira, berdinak dira.